Eta ondo etorri, hauxe da giro edarra, neure atzean dugu kuadrilla, nahi nenduke azpimarra, txakolinaren egurra eta txakolinaren indarra, botila baten sartuten baita, urte guztiko beharra. Txakolin bilek demostratuta, deuke euren talentua, garrantzitsua da prozesua, tamaztien lekua, baina arrazoi handiena da, gaur ta berton agertua, guztietan onena dala, probetako momentua. Probatzeko momentua da, eta prozesu guztien, ekialdetik urteten jakun, arrazkiko eguzkien, bolbantxa eta amune matzada, ta ondarra bizurien, kupela baten bihurtu dadin, herriko odol zurien, herriko odol zurien. Atzeko